Orain triangelu bat marraztu behar dugu eta esaten digute 11,5 dela alde bat, 9 dela bestea eta 6 hirugarren aldea. Orduan, lehenengo zer egingo dugu? Ba, egingo duguna izango da alde luzeena marraztu behean, errexena izango delako. Orduan, jarriko dut hortarako erregla, eta hau da 0, eta hau da 11,5. Orduan, elkartuko ditut bi puntu horiek. Eta orduan, badut oina. Orain falta zait 9 eta 6 duen aldeak. Hortarako, egingo dut nik beste zuzen bat, eta markatuko ditut 6 honeaino dela eta 9 honeaino dela. Zertarako? Ba, konpasarentzat. Konpasa hartzen dut eta hartuko dut lehenengo 6 adibidez. 6 hemendik honea da, orduan hori jakinda sartuko dut orratza eta arko hau marraztu dut. Orain falta zait 9. 9 da hemendik horreaino, ikusi duzuen bezala. Hau da 9. Orduan, ja, 9 zentimetro direnez, egingo duena izango da hor sartu eta elkartu. Orduan, baditut hiru aldeak. Zergatik? Ba, puntu honetan elkartuko direlako. Puntu hoi eta hau elkartzen badut, hau izango da 6 zentimetrokoa, hemendik honea 6 zentimetro zen, eta 9 zentimetro da hemendik honea. Beste hori, orain elkartuko dut. Orduan, ikusten duzuen bezala, hemen dugu triangelua osatuta. Hiru aldeak ematen dizkigutenean nahiko erresa da. Ikusi duzu, Lehenengo oinarria jarri, konpasarekin puntua aurkitu. Eta hontara triangelua osatu dugu. Ze gertatzen da? Eman beharrian 9 eta 6, eman baziguten 6 zentimetro eta 3 zentimetro. Ba, kasu horretan, elkartzen dugu 11,5, hortxe, horreaino iristen da, eta egin behar duguna da, batetik 6 badugu hemendik horrea, hau da 6, eta bestetik 3, 3 da hemendik onera. Orduan, bat da alde bat hau da, eta bestea da hemendik honea. Ba, goazen ikustera. 6 da hemendik honea. Orduan, egingo dut hau, horrela, eta ikusiko dugu non elkartzen diren. Eta 3 da hemendik honea. Puntu honetatik hasiko naiz, eta ez dira elkartzen. Ez badira elkartzen, esan nahi du triangelua ezin dugula osatu. Orduan, behar beharrezkoa triangelua osatzeko da bi alde txikien batura handiarena baino gehiago izatea. Ez berdina, baizik gehiago. Orduan, 9 gehi 6, 15 iristen da. 6 gehi 3, 9, ez da iristen. Orduan, honekin ezin da triangelua osatu. Ondo izan!